ekimen parte aktibo izan diren bidei emanei dietitza, bere esan dut. Eta norabide bat markatzeko. Publizitate kanpaina bat, ideia hauek erabili hasierako txispazo horrek. Belaunaldien arteko arrakala bai ikusten dugu aukera zamea. Ibiltzeko lana goxeteko denbora guztureko gaur egun. Baina batera egin da ez, igual oinarrizko irizpide... Azkenalia Euskara modan, komilatean, dagoela. Zerana publikoki gure artea izateko talde bat izan daiteke makalaria. Helburua sakonagoa dela, eraldaketa bat nola sustatu nahi dugula. Futuro garrantzitsua da, lana balioan jartzea da.